txorienez, zen moduz atzo, txokolate pastela. Gaur, txokolate pastela. Bixar, txokolate pastela. Ez dakit gaur, asteazkena da, osteguna ostirada, edo marmotan eguna, baina bai, zezan bizinun. Atzo zan bizkotxoa txokolatez beteta. Gaurkoa bai dala txokolatea. Basan pastela eta basan txokolatia. Orduan, txokolate pastela, bilduma horretan sartuko dugu. Bai. Gozo batoz azte honetan. Gaurkoa da, klasikua hori. Esaten da, amonan gaieta da txokolate tartanik holan entzun dute izena dela. Eta bestela, gaieta da txokolate tarta. Ziur ikusi dozuela horrek gaieta borobil klasikuekin iten da. Nik karratuak ekarri ditut, baina bueno, horrekin zuekin jozu olakoak ez da. Txorienen egin duen, geruzaka, eta azkenian da hori, geruzaka, gaietak, txokolatea. Baina, ontsa kontako eta errezetia. Baina, nik uste beraiek ideia bat iteko zindan. Gero mosten duzunean gainean geruzak ikusten diola, eta politxa da. Lehenengo ingot gurina urtu, azukre hautsakin nahastu da txokolatia bertan urtu. Arrautza gorringuak gehitxukotzat eta nahastu ingou. Gero arrautza suninguak arrotuko itxut eta txokolaten asketakin osatukot. Esnia patxarrakin nahastukot eta gaietak bertan butziko itxut eta gero joangoa geruzak itxen. Gaieta, txokolatia, espatula batekin pastela estaliku txokolatiakin eta gero apainduko olako, txokolate bolatxo batzukin edo olako... Ez dakit honez, fideotxo batzu. Atzukoak, sobatu zenak atzo. Hori da. Horrek olatuekin. Bomba. Orduan bai, hauen erako izan da, beti klasien eta gabizenean, barako urte betetzeko txokolate pastela. Ez, txokolatia bai horak pastelak eta postretzat hartzen die, baina nik uste hau postretza dela astuna, Pentsa, lehenengo plater, lehenengo zizkamizka, gero lehenengo platera, bigarrena tero bat atzen zuen. Hau da, zer? Bai. Hau izango zen, azkenean, zuk ez, urte betetze festa bat, ero arratzaldean, askarirako egun berezi baten. Ez pentsa oingu hemen gabiltzal esaten hau, umei eskolara eraman behar dizula astero, hau egun berezi baten. Eta nik egia da, pastela gure inguruan Durangaldean da nik enuen ezautzen, eta nik hau ezautu nuen, txorienen lanean nabilela. Ni postre moduan, eta gero, entzun da, jendeak initze egiten, einuenean hemen postrea, gure etxean pila bat egiten zan, da asko eta egiten zan. Nik bakitzu zeratik itzen zan pila bat. Ze, basauen olako marka klasiko bat den gaietak eta borobilak itzen zitsuna. Eta lehen dendetan eta produktuarek erosten zitsuzunean, agertzen ziren olako errezetiak. Atzian igual, erosten zitzun, legamia, da etortzen gatzun, bizkotxo errezeta bat. Gaur etortzen di olakoak, euskatu olako kajak. Olako gaietekin etortzen zen gaieta tarta hau. Eta orduan, familia pila batek itzen zauen hau tradizionala dana. Gaieta honekin itxekoa. Horregatik nik uste itzen dela, da mundu osoak ezagutzen dauela errezeta hori. Hau, gero egia da, jendeak initzin data. Hau, eta zuk esan dizunua, atzo, jogurrena bizkotxoa, bi jogur bat, bi olioanak, jogurrenak, azukreanak, 3 poto. Hori direla, gaina umetan, denokin ditugun, gehienekin dituzten postreak. Klasikoenak. Bai, ezagunak, eta zatik ez, txokolatea eta gaietak tartean badaude, txarrezin da egon. Txarrezin da egon, inoiz ez. Nik uste da baten txikixan nintzenean eta, horako esnia, gero kakao hautsa botatzia, eta hor gaietak bustitzia, eta gaietagia, labandu itzen ziren erean horren eskutik eta danak urtzen ziren horrek guztetan gaten horreko argamasa hori, pia guztetan gaten. Da honek dauka horrek, azkenean horren zaporia, zedoia gaieta bustitza esne beruan, dauka txokolatia, eta gero hau inzeike, infantila edo umiendako dana, izango zala patxar barik, moskortu barik, patxarra dauka bakarrik oierraka da bat. Eta gero intzeiki, helduendako aproposa dana bebai, da ingau esnia horrekin nazi. Orduan, aukera. Hau egiten da, gaina hori da, esnetan busti behar ziren. Orduan da, tiramisua, lehengunean sasi tiramisua, ni gero, gaur bakizu 2.0 eguna dela, orduan honen postre honen moldaketa bat ekarri dut, eta baita ere, bada era berean, tiramisuaren moldaketa bat izan aldala. Osea, ideia harti dut pixkat tiramisutik eta hori, ez? Osagai berdinako antzekoak erabiliko ditut, baina, buelta bat eman da, eta, esnea berrean kafea sartuta, eta, ingo gorako krema berezi bat, eta nola ateratzen da, baina, postre bat azkenean, eta, postreak ere badatoz,
garai batetik, bueno, erromatarrak beraien banketeak eta egiten zituztenean. Postrerum. Postrerum. Ematen da golako konjuru bat. Postrerum. Eta zu bi urteko zara ipurdian dirun, edo lako zeo zer. Bueno, lehen gari batean ginen antza postre jate ziren, plater gazi bakoitzaren ondoren zerbait gozoa ateratzen zuten. Osa, menu bat. Lehengo platera, da gero? Gozoa. Bigarren platera, gazia, gozoa. Eta, bueno, eta bukatu gozoarekin, da gero, bueno, hor zetorren beraien esara zarra hau, ez? Botaka egin zazu jateko, janin ezazu botak egiteko, ero... Esara, bai, hori beti, hori esatezan lehengo beraien janari akelarre horietan egin zituztenak, beraien bakarra egin jan da jan, karo, lepo betetzen ziren, egiten ziren, atzamarra sartu, botakain, eta segi jarraitzen. Lagunen batek itzen da, baina itzen zauen, gazti esanien, baina erateko. Horrekin ja broma gutxi, hori ja hartzen duzun horre moduan, baina beraiek lehen, bueno, ez da, gaur egungo konnotantzia berdin ez dauka, ez? Gaur egun ja hori arazo bada, baina orduan zen, bueno, baite zuten, parrandan jarraitzeko, gehiago jateko, ustu egiten ziren, da ero jaten jarraitzen zuten, da, bueno. Bai, behitu. Ez nik esan dut lagunen batek juergan eta holan botatzen zabienean. Nidara botaka, bueno, ez. Ez gara bulimiko eta ez da gure hori izatian. Gehiago erateko, Bai, baina, bueno, hori gazetan eta itzen zabien gauzik, Kontatu dira. Bai, gaur egun ja ez. Bueno, postriak nahi dago esan, ez, hori, azkenengo ez, bazkaldu osteko plater bat. Baina, badau, Bartzelonan, jatetxe bat, deitzen dara Espai Sukra, eta da, munduko lehengo jatetxia, itxen dagoena menu bat, holan, dastaketa menu bat, baina gozua. Orduan, zu, dastaketa menu bat erasoi esenean, izaten da, 180 plater gazixak, eta gero aukitzazu igual 2-3 postre. Eta hori txotzue alderantziz, ataratzotzu plater bat eta holan 2 pintxotxo, eta gero ataratzotzu igual 8 postre. Guk hori laro eta 13an, hosteleritza ikasten ari ginenean ja asmatu genuen, eta diruz, aitzindariak lehioako hosteleritza ikasten. Gehiegi ez geneukan dirua, eta egon ginen 3 lagunetako kuadrian oso gozosaleak ginela, eta Michelin izar jatetxetara juten ginen postrea jatera bakarrik. Merkeago ateratzen zian, eta jaten genituen kartako 6-8 postreak. Benetan? Denak. Haiene. Bai, esertzen ginen da zena izue. Postren karta mesedez. Nola postren barda? Bai, postrea jatera etorri gara. Eta han, bueno, hori atatzen dizute. Claro, egia da, segun zorutan izten zain, postretakoa, segun lasaia egoten dira, eta bapatean, sartuko zen zerbitzaria, eta nahi dute lehenengo sufle bat, bigarrenik nahi dute gaztatarta, 3 zaizer, eta hola, postra, eta jan izan ditugu, bueno, nik uste dut, hemenko jatetxe guztietako, jun izan ginen Martinenera, Arzakenera eta hola, eta postra jatera bakarrik. Eta ekonomikoki, gure garai hartan, bueno, horrela joan da, algenuen, beste dezik genuen. Ez da utxarto. Hori guri nire lagun gozogile batek erakutsi zian, zeberak esate zuen, ideiak eta hartzeko, bere gozotegirako hori den zuela. Joten zala jatetxe honetara desaten denun. Nik hartu izan ditut ideiak nire lanerako eta jatetxetatik. Ez ginen inspirazio bezala, ez? Guztakit oso gozo egongo da, hemen gurina urtu dugu, txokolatia gehitu dugu, behitxu zelako distira daukan, hemen, eta zelako krematasuna, baina azukre geixau eta betza. Bueno, gozo hau da, hori ez, 150 gramo azukre hauts. Nik azukre hautsa daukatelako, baina bestela, azukre normala bebai jarri zeike. Beraz, hau. Gozo, bai, gozo. Gaietak hasiak ez dira, ez, Patri? Ez, gaietak, gozuak dibe, bai, beraz. Bale, orduan, pertsonako heldu bakoitzak eguneko jaten dugun egunean jaten dugunan 110 azukreak izan behar dira, kalkulatzen dut 30 gramo egunean. Bai, umia bazara 30. Zenbat etorriko zaizkit? Hemen aldozu jan, bitu, olako zati txiki-txikitxo bat, hori izango zen neurria egunerako. Baina, gero, hau esaten danien eta ez da zetan izan biher gozualan pastelak eta... Ez, baina nahi duzan hemen, azkenean, hori jendeak esaten du, ez? Egunean ez da izen gramo azukre, eta uste dute dala hori azukre ikusten dana, eta azuk jogur bati bota aldiezuna, kafesneari bota aldiezuna, ero, ez dakit, infusio bati ero, ez?
Ez, azukrea gozo pila batean juten da, azukrea frutagan ere azukrea sartzen dugu, orduan kontatzen da dena, azukre guztiak, eta guk zenbat gauza dauden, naiz eta gaziak izan, azukrea eramaten dutela gehigarri moduan. Orduan, horrek kontatzen dago, hori gainera gero hidratuak eta bebai, ez? Azkenean, arrozak, pastak eta daukan glukosa. Bai. Eta ez tala bakarrik, ez? Niola, nik koiara txiki bat bakarri bota diote kafesneari, bai, baina horrekin gero janduzu, ez dakit, txokolatezko palmera bat, gero arrautzesne bat bazkaldu ondoren arrautzesne hartu duzu, eta isoski bat afaldu ondoren. Orduan hor, azukreak ere badauzkate gauza horiek. Orduan ez da bakarrik ikusten dan azukrea, baizik eta, hor badaude konparaketa pila bat, edari freskagarriekin da, badago bat oso adierazgarria dena, agertzen dira honek azukre koskortxoak, eta jaki bakoitzak, segun ze jakik, zenbat azukre koskortxoa dauzkaten. Eta, freskarria, nire arduratzen hau gaur egun, zenbat nerabe ikusten ditudan, freskarri hauek energetikoa direna. Kaletik ikusten dituzu olako, gaina litro erdiko olako lata batekin, beti ikusten dut litro erdikoa. Hori da dena, azukrea. Gainera, atarazan olako, ez dakit, iragarki, esan iragarki, esan olako elkarrizketa bat kaletik da zoi zen. Da, dendatik ataratzen zinean olako supermerkatuko karruekin, esatatzen familia bakoitzai. Zenbat gramo azukra daukatzu, zure karru hortan, zure karru hortan. Da, jendeak esaten zen, nik, ez dakit aukikoten, ez dut aukiko, ez dut azukrerik erosi. Baina gero zaukien kakao hautsa, gero zaukien, indio jarra, igual, egosi xaoran etorten dana, ogitartekoak eta itxeko, hori, eta gero zaukien, beste pia gauza, eta igual, zaukien 4 kilo. Errex. Inotena, txoina, lehen hau, holan, kontatzeko, 2 arrautz apurtu itxut. Hemen zuringuak, hemen gorringuak. Gorringuak, ingotena da, nahaztu, txokolatia eta gurina eta azukriakin, eta hau gero arrotu. Da, bitxartian, azukri buruz. Eta horrek emango diona da gero da, hori aizea sartuko dio, ez? Azkenean emango dio, krematxo guzti. Esaten nahi ginela, gaur egun, hemendik animatu, ez? Hartu eta irakurri itzazue, erosten dituzuen, moldeko ogia, gauzak berez uste duzuenak gazia direnak, ero honek ogi birrindutan pasatu da, ero kroketak baita ere. Nik, egun baten ez da, lagun bat erosi zituen, ez da zen marka kroketa ziren, da berez urdai azpiko kroketa ziela, eta, urdai azpiko zaporea bai, baina gozoak ziren. Eta zuk antzamaten zitien? Antzamaten zen, esageratu eta, ero, osagaietan sartzen zinen, da, ana, azukrea zegoen. Ez dizut esango 3. ero 4. tokian, ze bakizu hor lehengoa da, esnea izango zen lehengoa, da gehien eramaten duena, 2. irina izango zen, 3. olioa, gero, eta, azukrea zegoen, ia urdai azpikoan parean. Ez hori zeten da arraizkutsua, ez? Zuk ez tozula antzematen aguan, eta ematen da, zehose gazixa dela, baina gero azukria hor sartzen dutzue gura barik. Baina gauza batzuk ez daukatenak zentzurik, ez? Esaten duzu, nola dauka honen, nola posible honie azukrea sartza, bai. Azukrea gure egunerokotasunean gauza pila batetan daukagu, eta ez da zetan izan behar platerari botatzen digun, ero gure kafesneari botatzen digun azukrea, neurrian, beti, guk esaten duena, Patri, neurria, eta dudak ero baldin bauzkezue, espezialista bate badana joan, dietista bate gana ero, eta arek jarriko dizue, zuek behar duzuen neurria. Zuk noiz hartzen duzu, zezaten dabe goizien hartu bidala azukrien gauzia gero egunerako energia eta aukitzeko, ez? Zuk noiz hartzen duzu lan azukre edo gozo gehien, nik txorieneko kafe orduan. Nik egia esan, dena beti gustatzen zait gozo puntuarekin bukatzea. Ordan nahi dut esan, gozaldu egiten du, agian bermela pixka botatzen diot, ero oloa esnea ero erabiltzen dut, horre baduka gozo ikutu bat, kafesneari botatzen denet, baina paskaldu eta afaldu eta gero, txokolate beltza, nahiz eta 1,72 hartzen dudan, txokolate olako laukitxo bat hartzen dut, atal bat, eta, horrek gutxiago, baina azukrea baduka. Eta ni ba naiz, gozoarekin bukatzea gustatzen zaion hoietakoa. Gozo zalea naiz. Onartzen dut, gozo zalea naizela, eta jatetxe batera, ze gainean ni naiz ideia horretakoa, jatetxe batera banoa, nahi eta nahi ez, postrera etzen zara. Bai, postrera, ero bai toki inberrio postreari. Bai? Bai. Nik ez pentsau, Ni bestean, ez da azpizuna, normalen dana jaten dut, baina utzi aldut
zerbait jangabe, baina postrea bai ero bai, eta aukeran alba da, lau baldin bagaude mailan, gustatzen zait, lau postre ezberdin eta horako dastaketa bat egitea. Bueno, gaur bi aukiko ditugu, ez da, ez da gutxi. Gutxi? Bai. Beraz ondo ibiliko gara dastaketa honetan. Bai. Bueno, hemen egin jot, zuringuak arrotu eta txokolate kremia, orduan ontsi ingot bisak, nahastu. Olako bueltak ematen, azkenean aixia eskentzeko hainbeste eta geratzeko olako mus antzerako bat. Hau bai, postre moruan olan jaleik zuzenien, ez da zetan... Eta hau bada, jende bat iten duena, errezaldera, tarta hau egiten duena, gero ingo duena Patrik esnetan bustita ero montatu, eta txokolatea bakarrik urtu. Txokolatea besterik ez zer gabe, txokolate urtua, eta geruza bat txokolatea, geruza bat galleta. Bitu. Nik beti da nik ikusiot betxu hau. Bestia nagoen ezagutzen. Nik ezagutzen jot hainbat, eta betiko, alperra aldera itera, ez niri horrela gehiago gustatzen zain. Bai, zera, zuk ez duzuna nahi da, arrotzen ibiltzea, arrautzak ez zer. Bueno, gaur egun olako gailu batekin eta ikusten dozue, ez dakit, 30 segundu izen die? Ez da asko tardaten, besta? Kontua da, azukre janda ero hortza garbitxu behar dira. Nahi eta nahi, bitu, legunean gainera... Azukri ejan txoixu janda dana janostien, Baskaldu ostien. Han, guk onduan, baina batez ere gozoa, bitu. Ez que kasualidadea egon nintzen txirrindulari hoi batekin hitz egiten, bera profesionala izan dakoa, eta Abadiñon bizirala, Pedro Rillo, eta berak esaten zuen, ze arazo dituzten txirrindulariek ahoarekin. Ze gertatzen zaie? Azukrea jatea eta, hortzetako ez da ona, baina gero, zehituan hortza garbitzen baitugu, ez da horren besteko kaltegarria gure hortzen dako. Txirrindulariak, jaten dute dituzte, lasterketan zehar, hainbat, gel, barrita energetiko, eta hoi edanak oso gozoa dira. Gero, etapa bukatu, hotelera joan, ez da izan, hortza garbitzen dituztenerako, ordu batzu pasatu dira. Eta antza, arazo pilo bat, txirrindulari asko egoten dira, hortzetako arazoekin, beraien elikadura, bizikleta gainean, gehien badalako gozo kontua, eta ez dira hoiek txarrak, gel hoiek eta hori, baizik eta hoiek hartu eta gero, hortza garbitzen dituzen arteko dagoen tarte hori, ez? Orduan izango, bizikleta gainean, parregarri izango zen, hartu eta, etapa batean turrekoa norbait igoten, da hortza garbitzen holan ibiltzea jutea. Ez da hondiukan SBS asmatu horrendako, uste dut, holan txikleak ero, ez daude holan bereziak ero garbitzen egin. Ziur, asmatuko da bela, baina hori, hobeto, zuen profesionalera joan, medikuen gana joan, da berak gomendaukotzue hori ona dan edo ez. Nemutu jakontxe, pila bat aldiz garbitzen daue aginak, ze ontxe jartzen dago horrek aparatuak transparentiak dizenak. Eta horrek adibidez, kendu itxen dozu, baskaltzeko eta afaltzeko eta gozatzeko, eta edateko edo zen gauza lan kafieta, eta gero bai ala bai jarri baino lehen, bai ala bai garbitxuen biozu. Ordo intxe dauko, inoiz ez da bain beste garbitxu nik uste dut. Hori izaten da, 3 umetatik batek Euskadin, ez dauela garbitzen aginak egunero. Elkarrizketa hori, Beatriz Unamuntza, Durangon dauka konsulta, txorienen izango zen gurekin. Legunean, bere pikikotea Pablo Kuadrillakoa da, txorienen bere izan gezala, eta beakin hitz egiten da. Ze arazoak dauden gaur egun hortzekin umekin. Lehenko eta, zein bar duzu, azaldu ze, honek benetan garrantzitsua da eta interesgarri esan betu, ez dauka misterio, nik hartu olako molde bat, jarrikot hemen oinarrian txokolate kremia indoguna, eta gero zutan, hemen zu motelian, jarri dut berotzen, baina apurtxo bat berotzen, epeldu bakarri, epeldu, epeldu esnia, eta hemen jarri dut patxarra. Umiak eta ukitzen bozue etxian da, hau, umiek jaten badabe ez jarri patxarrik, esnia ondo daude, edo esnia da kakao hau apurtxo bat, edo bainia apurtxo bat, edo gurosuna kaneratxua bai. Gurosuna, eta ontxe, gaietak hemen bustitzen dien, nik jarriko ditut geruza bakoitzen doiaz, 6. Orduan jarriko ditut. Sardezka pare bat dituz batatzeko, o zelan atarko dituzu? Bai, atale sardezka. Eta holan, joengo gara. Sartu eta atera, ez? Bai, holan... Moskortzen. Moskortzen. Bai, hau bada moskortu, atzokoa. Ez da moskortu, baina gaurkoa bada moskortu. Bai, eta... Honek die. Bai, betiko gaietak eta izaten die horrek, mariak edo, ez? Deitzen dienak. Egoten die borobilak eta karratuak. Borobilak eta izaten badien iramakitzen zauena da, geruzetan baino, geruzetan baino lan altuak, itzen zabena da, bata bakoitzan aztian joan da honan borobilak, eta itzen zaben olako, ez dakit, pastela borobila luzia. Baina nik karratuak nahi xau itxut, batez be, olako molde batean ez gainera? Bai, batez be, errexagoa dalako, muntaia itxeko.
Berez, holan joango gara, geruzaka. Txokolatia eta gaietak, txokolatia, gaietak, txokolatia, gaietak. Eta, ja, heltzen garenean ertzera, jarriko txokolatia. Bueno, behitu. Hau esakit dentista bati guztako bueno, nik ez, beak eta honek ez dizu kentzen ezer, esate dizu, beraiek, benetan, hortzak garbitzean, eta atzo, justo revisio neukan nik ekirekin, urtero egiten diogu, eta beak eta esaten du, jaiotz, txikitatik, lehenengo hortzak azten dienetik, urtero revisio, zelen garai batean jute ginen, ja, mina genokanian da, ostera, zerbait ateatzea, orduan, hortz klinikana. Ez, urtero hartu behar dugu oitxura eramateko. Umei kaparra eman behar diogu eta hortzak garbitzeko. Guk gure, ibakuz gaina gaur egun YouTubeen badaude bideo batzuk oso politak, nun hortzak ustelduta erakusten di, eski ez zuen. Aien, muti. Patri, baina eski gurean funtzionatu du. Bai ez, horrezkero. Ez, bai egia, behitu, zen egizue, hortzak horrela izatea, ekusten dute hori da. Umeko itxagoak. Ez. Bueno, bai, baina gurea, behitu, atzo joan ginen eta ez daukate ezer. Bez, gomendatzen duzu teknika bezala gurasuei, hori gomendatzen duzu. Bueno, aukera bat. Baina hor daude gure, justo, gure aurrean zegoen beste bat, klasekoa, eta arek zeukan zulo bat hortzean. Beste batek, harrapatu zioten, hori, kariesakin. Orduan, bueno, garbitzeana, gero, gaur egun, kriston arazoa daude, dena oso biguna ematen diegulako umei, ogia erdi egozia. Ema oso intxaurra oskola eta dana jateko, ezke hoitxin bide umiak. Patri, ez da broma, hortzik gabe, ari da, ez dala, hortzak ez direla ondo azten ari, umei, bai, ikusten ari dira gaur egungo profesionalak, kriston arazoa, gaur ume, eta ez dutelako koska iten gauza gogorrak, eman lasai jateko, ez, hori ezingo du mastikatu, baietz? Hortako prestatuta gaudela. Baietz, eman, oindala azteko ogisa eta oitxura. Emai oso ogisa oindala azteko eta ekusi oso zelan jango daue. Hartu eta krunz. Eta holako gauza, bitu, titia ematea nahi eta nahi eskoa, lehengo hilabete, txupete eman nahi badiozue, lehengo hilabetetik aurrera, 2 urtera arte, segero bestela, kalte iten dio, baina ona da baita. Bo, eske, ekarri ninduen jakin da gaur itzegin behar genduna honena, harrapatu ninduen, zigor, eserior. Eseri, eta benetan, eta ala ere duda baldin badauzkazue, Patrik esan duena. Joan profesional bategana, baina arazo handia dagoela, eta matraia zurra eta desarrollatu gabe ari, dana biguna ematen diogula, dena biguna, eta nik, lehenunean, okin batekin hitz egiten bai, nik ez dakit gaur egun umea zer, hortzik gabe atatzen dien, beti, erdi egozitako ogia. Hori egin bagede daola, ogi hori ez dago bukatuta. Neri, atentzioa ditxu duztana da, jendiak ez ditxula agina garbitzen eta esaten da alferra gatik. Alferra, baina... 2 minutu dira. 2 minutu, 30 segundu. Gontxe, saltzen dago olako agin garbitzaile batzuk, modernuak dienak eta, ja, eman dozunian denboria, atara gatza olako irrifarre bat. Eta ez pasara denbora erabiltzen, eskatzua gertzen da. Horrekin, umiak eta... Umientzako da hori bai. Hori. Gamifikatzeko, olako, egunerokotasuna, eta nire lagun batek itxen dau, 30 segundu horreitan esaten dau, bestela, egoten dela ezebezin barik, pentsau, 30 segundu, egonan, eta esaten dau orduan, itxen dauela sentadilla baten, sentadilla isometriko baten, eta egoten dela agina garbitzen da, behintzat, agina garbitzen da bitartien, ipurdisa gogor. Bueno, egia da, nik egunean 2 aldiz gutxien ez egiten dut, 3 aldiz bai, baina, batzutan edo kanpoan basaude ero, ez daukat oituraik hortzetako eskuiak gainean eramatekoa, baina, eta hori bai, hortzetako eskuiak aldatu behar dira, Legunean, honitzen lagun batekin, da zeuskan, jota zara, zabal-zabalinan horrek aritxoak, eta hau aldatu behar da. Bai, aldatu iten die. Bai, maite duzula, zurekin dagoela, 6. mailan egon ginenetik, eta baina... Aldatu, hori da maskariakin eta pasauzan berdina. Bai, zer zeude, matzuko lan... Jendeak ez zaben azladatzen maskaria, esaten zaben, bai, hori aldatu diozu, egunero, behintzat, urdinak horrek, aldatu biziela 4 orduro, da, jendeak eramaten zaben batzuk, horrek. 1986-tik. Urtean... Bardinak. Horre irakaskuntzan da, bikotea egiten ematen zieten, hor ustut, ez da izan, berezi hauek, egun bakoitzerako bat ematen zieten. Bai, betxo, ondo antolatuta dauz, zuen orduan. Bai. Bueno, zenba geruzagoaz, Patri, gatu inaz. Honek aukiko ditu geruza deixente, baina nik uste dut honekin behia azkenera heldu garela, ez? Hau emaneik azkenengo geruzatzat,
Eta gero hau, honek oskaiura joan du, gogortu, ero pixka korputza hartu behar. Txokolate hau ikusi duzu zelako likido dauen orduan. Azkenengo geruzatzat eman gauze, karo, hau gero biguna da, orduan. Hau, ontsa, azten bazara, labana sartzen eta zerbitzatzen, hori apurtu ingo jatzu orduan, gauzia da, oskaiura sartzia, hause, purtsu bat gogortzen. Hor lehen, hitz bat esan duzu, gamifikatu hori zer da, gamiz eta fika artean hortza garbitzea, zer da hori? Hoixe berazan. Nik serio, ez dakitzen nahi nuen. Ez, gamifikatu da, egunerokotasunean eta eitzen dien gauzak, jokutzat hartzea, adibidez, umieta zarenian, bakitzu gometxak eta ematen dutzuela, zigor gaur ondo portau da, gometxa bat, edo zigorre gaur ez dakizen batin dau korrika hau, ez da. Da, horako, sarixak emotia, egunerokotasunerako... Gamiz eta fika artean ez daukaz ikusi. Ez daukaz ikusirik, ez. Ezagutzen ez duzune antzako, Bizkaiko bi herri dira gamiz eta fika daude. Herri esan dut, oina brauzoa diren. Hor mungia inguruan. Akatu nazue, gamiz eta fika bidali email bat, txoriene@abildua.com. Oine, herriak esango dut, beraiek seguruak herriak. Bueno, herrixak edo auzuak, nik uste dut, honen ostian, aginak garbitzu inbiako dugula, berez. Gugeratzen gara igual, hau ez dut bota bier. Gaieta honek aprobetxauko ditugu hau garbitzeko, aginak garbitzu hau estendan bitartien, da hoitxe gatuz. Zerako azkar pasagaten 3 orduak. Beitu. Hoia prest, hoia ños. Hau da, beto, ez da ikusi pelikulatan da, ni beti, ez dute inoiz, baina nola hartu arpegira holan pastel bat. Segurosu. Ez, baina honekin enukenen jotzea, justo honekin... Trinkoa izango da, Honekin ematen baizute, agian urrengo egunean sudurra odolatan, bueno, urrengoen ez, momentuan. Momentuan, bai. Bueno, nahi baduzu, egunen baten proba itxia, nik ez dute... Merengezkoa izan behar du, ez? Bueno, edo txokolatezkoa behetzan txarte gongo. Ingo txorieneko azkenengo programarako, datorren urtera arte, ingo gurako despedida bat. Ingotzut? Zeran, a ver, parkatu. Horako txokolatezko pastel batein, ero merengezkoa da, emon gotzut horpegizan. Hori gidoia nun dau? Hori da, nire aportazioa. Hola, improvisazioa. Bueno, a ver, orea azpiko oea pixka bada, baina gero gaineko dana merengero esne gaina bada, agian, nire arpegira botatzen ari zala, beste batena jarriko derdian, hola, nagoa sale. Eta eringo dola betaurreko eta, wiki. Eta, dana jango. Bueno, hemen estiatara geruzak, ze eske karratuan moztu ditut, baina, behitu. Hemen agertzen die, hemen bai. Hemen agertzen die, horrek geruzak, txokolate eta gaieten artean. Eta hau bai dala politxa eta ez flitxa, Zumaiako flitxa. Zumaiako flitxa ez, hau dira, geruzak, hau bai direla geruzak, hemengoak eta hemen ikusten duzue, bueno, historia eta hitz egiten digute Zumaiako flitxak, eta hauek hitz egingo dizute, gero jumarko zaetela kirol pixat ditera, hau erreal izateko. Agina garbitzera, kirola itxera. Hori, pilatzen nahi zaigu lana. Hementxe, gure txokolate eta gaieta pastela. Ez da ino bezen urte betetzia, ez? Baina hau jateko ez da behar, ez da. Jango, munduan izango da norbaitxena. Mendik jarren da, pero hori... Venga, bai, mendik jango. Geruzak goiaz adalatzera geruzak. Nik uste neri azala. No, mutil, emango ez da susatitxo bat, ez? Hor, zen euskan beste bi. Ona. Ze onak diren, klasiko handia, betiko. Honekin, kafe apurtxo batekin oran bustitzeko? Horrein ez da, hori. Edo, gero ekarri duzun moldaketa, zera izango da? Zaiguzu apurtxo bat, txibau. Esan doi, tiramisu bat, txokolatekin. Bueno, esan dakoak oso jarraituko dugu, eta nik, postre hori gaina hola moderno eran, deitu diot, txokolatea, galleta, kafea. Txima, zigor? Inspirazioa. Txokolatea daukotzen diokan, Eta hortzak ez dituzu ikusi. Eskuia garbitu dut, baina dekot horbi... Nabaritzen du ja horrari dira taladratzen hor, janari eman dietemen barruan duen
xomorro guztiei, umei asaltzen digu moduan, eta hor digu, parranda, eta oinona behira daude, eta parranda geixau. Geixau. Bueno, nola ingo dugu guk, hau ingo dugu, bertzio bat ingo dugu, antzeko dugu, zerbait ingo dugu. Lehengo olako krema inglesa bat ingo dugu, eta mauka batean sartu. Ostutzen utziko dugu, krema patxarra eta kafean hasiko ditugu, hor gaieta bustiko ditugu, eta geruza montatzen jungo gara. Gaieta txokolatea, geruza txokolatea, gaieta txokolatea, geruza txokolatea, gaiza... Eta kakaoa gainean. Horretik izango du, tiramisuaren antzeko zerbait, tiramisuak gehien bat izango da, kafea erabiliko dudalako, eta azkenean gainean kakao botako diot, mingotz puntu bat emateko baita, bestea dana neko gozoa aterako. Bai, honek bia dago, Olako lehen koiara bat hartu dugu, eta horrek azukri dauka, aukeran, bai. Bueno, gero errezetia txorinen eta bete ikusten duzue pantailan, gero zuek moldatu aldo zue bai, azukre kopurua eta neurrixa. Beraz, hor zuen esku. Bai, hau izan da, bueno, a ber, guk izan genuen txorienen kirolari bat, zala, xakeko jokalari bat, eta xakeko jokalariak, txapelketetan, azukre olako koskorrak eramaten dituzte, azkenean glukosa da, eta buruan dako ona da. Baina hori da teoria bat zarkitua geratu dana, ez? Ez, gaur egun oraindik hartzen dute glukosa, gure hemengo honek goikoak funtzionatzeko eta azukrea eskertzen du. Eta holan, txute bat azukrearen eta hartu eta koskorra jaten zituzten. Horrelako, nik gaina, hemen lehen etortzen ziren kirolari pila bat, eta nik olako galdea egiten nien zu, lasterketa ondoren, eta gainera, xakea kirola da, bai. Eta kirola da, horregatik. Eta zer hartzen duzue? Azukre koskorrak eta nizertako, honi elikadura emateko buruari, eta hori da, odolera juten den azukrea, eta hola jaten zuten, nio. Bueno, ez da gini lehen baino askarragoa nahi zen, baina azukrea sartu diogu gure buruari. Sartu dutzau, bai. Bale, hemen, orduan, txokolatea urtutzen, hemen, esne gaina eta esnea kantidade berdinean, berraunde bertamar bakoitzana, berotzen, vainilla dar bat sartu nahi izan ezkero, ondo ingo liguke, eta hemen jarriko duguna da, azukrea, horri txoiten gogortu indala pixkat, eta arrautza gorringoak, lau arrautza gorringo, eta hauek irabiatuko ditugu, eta ero, beti bakizu, hau, krema inglesa dena eiten danean, ez da gozogile krema bezala, gozogile kremak irina dauka, eta hori bota aldu ona, ez, hemen, kasu hontan, bestela botako genuen hau arrautza bekona, moztu ingo zen. Eta zuringoa kasu honetan ez dituz erabili bide edo arrotu inbitzuzu, ez? Ez ditut erabiliko, ez zertako. Oso ondo. Osa, badakitzuen moruan ostegunero eitzen dugu errezeta tradizional bat, eta gero 2.0 bat, edo, bueno, ostegunero batzutan asteazkenetan, astien behin, ez? Astien behin hori da, bai, erabaki dugu astien behin izatea. Atal bat, ez? Orduan, bueno, gaur tokaten da atal hori eitxia, beraz, izaten die, moldaketak edo errezetak antzerakuak, eta zu ez dakit, ona zaren, pertsona bat ikusten dozunean, antzerakuak eta ataratzeko. Oso txarra. Txarra zara? Bai, nik danei esaten dit, hori zure semia da? Intzazu odol probak eta hori, ez duzu sinisten. Oso txarra, nahiz. Egia da batzuk ikuste ikuzula, ez da gutxu. Oi, molde berdinetik atarata daude, baina, batez ere txikitan, behitze ditut eta. Ja, eske txikixi gisa dienian hola nahi jaio berrixak eta jendeak ataratza dutzienian antzerakoak, nik uste dut hori, izaten dela apur bat, fantasia apur bat, ez? Nik hor badauzkatanek... Jaio berrixak olan gorrixak txiki-txikixak, eta ez da, haitxan iguala da, bueno. Bai, eta zuk esaten boduzu? Nola, eta nidaki bati hori esan ziona, eta sartu zioten inseminazioz beste pertsona batena. Ai, ama, Bai, ze bere bikoteak, bere bikotea esan, bere bikotearen hasia esan, ziren alperrak tontoak, eta zeuden, eta ezin, egia da, eta ezin zioten, ezan aurdun geratzen, esertako, eta orduan, beste pertsona batena hartu zuten hori, eta etzan bere aitana. Aitan iguala da! Bai, aitana izango da, senarrana ez da bintzat. Politikoki zuzena. Bueno, baina eske horrela gertatu zen, eta hori egia da, eta ezaguna, nien lagun handia da, bera, baina bera proman esan, berak humorea sartzen, berak esaten zer. Nik uste dut ez tala izango Xabier eta Aner euskitzen kasua, ze horrek bardinak die, beraz horrein kasua da... Xabierrena da, ez da? Nik pentsetan dut. Xabierrena da, bai, seguro. Bueno, kontrakua baldin badakitsue bidali email ez. Ekusten maituzu behi horra argazkia,
Bai, esan zeike. Eta badau, leyenda bat, edo, esaten dauena, munduan badaukatzula pertsona bat, dala zure bardin-bardina, holako doble bat, edo. Nik niri ezagutzea gustauko jaten, baina, bueno, momentuz, ez dut ezagutzen. Baina, hemen egin dozkue, gure taldekide batek, egin duzku, guri antzekotasun bat, edo... Baina marrazki bizidunak hartu ditu. Bueno, itxoin, horra jo baino lehen hau. Ez nea berotu zaigu, hemen arrotu ditu, ez daukate gure antzik esan. Eta hain jingo duguna da, ez nea poliki-poliki bota, beroa dagoela, eta ero hausutara jarriko du, eta termometroarekin esan dakoa. Bueno, krema inglesak behin baino gehiagotan inditugu, baina, 83 gradu hartu arte. Bota bideteli. Bai, ezakite grafismokoek edo jarriko dauen hemen argazkirik, baina esaten da hau, gure taldekide horrek, esaten da hau, zigor dala Jimmy Neutronen bardin-bardina, da holako marrazki bizidun bat, eta nina zela bardina Sintxanen amana. Honik uste hau dala Sintxanen amana, ez dakit da holan emakume japoniar bat flekilloekin, holan Marie Kondon antzerakoa. Zin, Marie Kondon. Itzegin gauen hemen txorien, ordenan erregina. Bai, tipa hori, oinumeak izan ditula eta ezin dula. Hori da. Guk marrazki bizidunen antzekotasuna eman dozku, ez dakit. Nik holan ez dut hartzen. Nik horrela ikusita, nik uste dut antzerako diela lehen indogun posio da hau, gure antzekotasunak baino. Baina, hor geratzen da gauzia. Eta nik, ni nire seme alabakin da egia esan, ni nirea, araiz bada nirea, fizikoki arpegiz da, holan pekatxokin sudurra be, txato alde daitan bezala, baina besteak nireak, esate dute txikiaren irantza daukala hor, gaina, entzute itxuso batzu ditaz, aman berdina dira, eta etortzen da besteak, eta zure berdina dira, izango da, bixon nahasketa perfektua. Baina batek esaten duena aman berdina diela, zurea ez daukate zer, eta besteak alderantziz. Ez da, orduan, ero berari pelota egiten nahi dien, ero niri pelota egiten nahi zaizkidan. Hori bakitu ze pasatzen da, edo behintzat, igual nire aman gauzia da, baina gauza onak, beti amanak. Beti. Ai, nire berdina zara, izalako forma de nire berdina. Gauzak itxen abenean txarto edo zehoz eta, aitxan berdina, beti. Hau zuri atara dau. Bai. Gureak egia esan, amaldera atera dira. Osea, txitsua dira. Bai. Eta pixkatolan ez dira bat ere basatiak, bera haitxasen moduan gaztetan. Ez hori, nire amak egiten dian konparaketa, ni gaztetan nena izgoratzen horrena, baina nire amak esaten duen. Omen zinen. Bai, hori da. Zuk, hauen adina zeneukanerako, ja zeneuzkan, 14 punto espanean, beste 6 ukondoan, 5 ez dakinun, 6 hiltze sartuta hanketan, hauek legunean sudurretik odola gota zuten. Igual horregatxik jarri hotzue hau antzekotasun hau Jimmy Neutronekin, ze hori da marrazkin bizidun bat, da goiti bera hemendik utze. Bai. Igual horregatik jarri hotzue. Osa, pertsonaia da, hola nahi izaera, ez? Txitxo terremoto edo, igual zure... Ez belaunaldiko, ez? Hala, ez horrai. Hori txikiagatik esan? Torrebrun ez dira zen deitzen bilaten, ez dakizun ordan Torrebrun, baina lasai hor batzen badakin ordan Torrebrun. Hori ez. Hemen, dagoa honek, pixkana, zenbat ze temperatura dauka, 3 eta 6. 83 gradu hartzen dituenean, horrekin nahaztuko dut. Eta hau da, txokolatezko horrelako krema, hau ingo dana da itzaldu, zeia erdi urtuta da, eta hor txokolate botatzen duene, eta hau bera bakarrik oingo dudana, hau gero katillo batzuetan sartzen duzue, ostutzen usten duzue, eta geratzen da holako arrautzesne antzeko bat, txokolatezko arrautzesne bat modukoa, pixkat krematxuagoa, eta izoski batekin gainean zoragarri geratzen da. Postre hau da, hau bakarrik, gaietakin, kafean bustita, da patxarrean, zer esanik ez. Orduan, bez, hau, dagoeneko, hartu diu. 80 gradu, eta ja, enoa gehiago zirikatzen, eta esan dakoa. Hemen hasiko dugu, eta hau, oin, dena hartzen duenean, ondo hartzen duenean txokolatea honek, hartzen duenean, mauka batean sartu, eta hotza duenean esan dakoa. Kafea, patxarrarekin gaur, moskortuko du, gaur, moskor gatoz. Horrekin, gaietak hor bustiko ditugu, eta montatzen jungo gara, kopetan, eroingo dugolako zerbait ezberdinaz, azkenean, esaten dugula.
2.0 eguna hori da. Ez zerbait ezberdin eitea, oinarri berdin hartu. Hemen, txokolate krema. Jarriko du oinarrian. Hemen, kopa ezberdinak harri jot, holan, probak iteko, Vale. Eta gero, hemen daukat, kafea eta patxarra. Olako patxar, krema asko patxar bat. Bai. Horrek, hemen busti, gaietak, ez da kafea egutza bakarrik, ikusten kafesnea bilakatu zaigula. Ondo busti, eta... Horbein gabonetan, gabon zaretan, 18 urte beten itxun gabon horreitan, ama materek eman zuztan hau, likore patxarra, gabon zarretan. Eta gero esan zuztan, baina kontuz ibili, ze hau gero zindozu, ezebe geixaukin beste alkohol batzukin nastu. Danik sinistu inotzan, eta orduan, atagan izan gabon zarretan, eta txintxo ibili zinen. Txintxo, bai. Ostra, ikusten zen gurasoak, nola dakigun, truko guztiak ikasita. Ama ikasita. materen estrategia. Bai, eta kasuin ama materi. Bai. Hori askoten esaten dute, gaur egun, txarrena nastea. Bai. Hombre, sagardotegira jendea doanean, sagardotara bakarrik jongo basan, hobeto bukatuko luke, ze jendea egite du. Sagardotegira jo baino lehenago, poteoa. Gero sagardoa. Eta gero ateratzen dira, eta gero auskalo zer kombinatuak eta ez da izartzen dut. Eta gero gertatzen direnak. Hori atxarrena, nik uste dudala... Nasketian gauzio, bai. Nik egizan enaiz, eta egiten, azte buruan daukagu, baina enaiz ni oso... gero... Txintxo ibiliko zara. Txintxo, baina sagardotara jarraituko dut. Sagardotegian sagardo hartzen badut, gero sagardotara jarraituko dut. Bueno, hemen ikusten duzu, ez daukonek misterio gehiagirik, nik uste dut lan batekin nahikoa, honi bai jarriko diot, bigarrena, hor gaieta bat hor daukadalako. Eta azkenean, hau da, nire gaieta eta txokolate tartaren moldaketa. Hobea ero. Ez, azkenean... Ezberdina, eta hau da... Oinarri berdinak baina gauza desberdina. Hori da, eta oin, bikatzaldera, pixkat ematera, kakao hautz pixka bat gainean. Tak, eta... Goi esploratzera hau, ez da gidan, gaieta tartan 2.0a, tiramisuan 2.0a, bixen arteko semea laba. Zerbait, bai hemen daukazu, txokolatea, gaieta eta kafea. Patre, eman, geruza guztiak hartzen dituzena. Berberaino, dantxe goraino. Itxura bintzat. Hora, bomba. Bai, hau kremantxo, hau da, samurra, goran da. Txokolate arrautzesnea bezala gaietakin. Oso, beti da. Eta hori, arrautzesnea gaietakin beti funtzionatu izan, Beti danik. Eta honekin, 2.0 eguna bukatzen dugu, baina bihar, txorien izango da, beraz. Agur!